Kaixo, Xabi Arrasen naiz, txakurrezitzailea, eta ongi etorri eman nahi dizuet, heziketa jolasak saio berri batera. Laburpen txiki bat eginez, heziketa jolasak Katalonetan egiten deuna da jolasak edo ariketak nola sortzen diren edo hasten diren. Hasieratik bukaera arte, bai? Jolas hauek egiten die betik lotura edo binkulo bat sendotzeko. Zuen arteko erlazioa hobetzeko. Guk asetzen bali baditugu txakurraren bete behar guztiak, jana, ura, jolasa, ez da beste leku batea jungo, baizik eta gurekin gelditu nahi izango du. Bai? Gaurko saio honetan egingo deuna da urrutitik aginduak ematen edo jolasak egiten nola hasi. Bai? Orain arteko saioetan betik egin dugu gure aldamenean, ezkerren eseri, eskubin eseri, hankan artean, olako jolasak gurekin, baina orain egingo duguna da distantzi pixka bat nola sartzen den. Bai? Honetarako, hasi aurretik, gustatuko litzaiake pixka bat azaltzea. Txakurrekin ikeragarri garrantzitsue da, gure poza edo haserrea asko markatzea. Oraingo honetan nola jolasten ari geran, beraiekin, ezkenen gauza guztik ondo egiten bali badituzten, nik animatu egiten ditu. Pilo bat, bai? Pixka bat sakonduz. Nik adibidez, urrutitik egin behar bali baditut aginduak, bai? Garrantzitsu izaten da, nire gana erakarri nahi balin badet, atzeraka jungo naiz. Etorri! Eta berriz, bere lekuan gelditzen nahi balin badet, edo gure gana datorren bitarten gelditu arazi nahi balin badet, etzateko, geldi, aurreraka pauso bat emango dut. Hori, esaten ere zen bezala, hasierako pausotan, bai? Bueno, azalpen txiki hori izan da, sartuko gara gaurko ariketekin. Lehenengo gauza egingo duguna da, leku baten eserita edo etzanda utzi, eta pauso bat eman atzeraka, berriro bueltatu, premia emateko. Gero, bi pauso atzeraka, berriro bueltatu, premia emateko. Gutxinaka jungo gea, distantzie sartzen, bai? Zergatik, metro terdi, 2 metroko distantzie jartzen balin badugu, eta gaina bizkarra ematen balin badiogu, txakurrorek ja badaki zer egin baren dauke. Beraz, hori izango da lehenengo ariketa. Bai, leku batean geldik mantentzea. Bigarrengoa zein izango da? Leku konkretortan geldik egon da, aginduk sartzea eseri eta etzan. Hori, ez dakizuen antzako, ze lotxari gabe txakur asko daude igual etzaten ez dakitenak agindua, baina nik erakusten dietena da, eskuak goraka eramaten, eseri egiten die. Eta berriz, igogailua astensorea bezala beraka jetxita, etzan egiten die. Txakurrek bisualki asko ikasten dute. Lehenengo bisualki ikasten dute, eta gero ja agindu esartzen zaie. Vale? Orduan, hori errepikatu ingo du, bai gertutik eta bai urrutitik. Horrekatik ingo dugu, urrutikotan eseri eta gero etzan. Vale? Hori izango da, baita, bigarren ariketa. Distantzi bat sartzen. Hirugarrengoa probatuko genuke, gure gana etortzen nahi dien bitarten, etzatea lortzen dut. 3 ariketa horiek, guazen martxan jartzea txakurrekin. Bueno, eki, lehenengo txakurra. Lehenengo, laneako predisposizio pixka bat, aurreko astetako ariketekin, eta gaurko ariketakin hasiko gea. Lehenengo, etzan, utziko dut etzan da, pauso pare bat atzeaka, gerturatu eta premio. Atzeaka, gerturatu eta premio. Vale? Bizkarra eman. Oso, ondo eki! Vale. Orain hasiko gea, eserita etzan ariketekin. Lehenengo, gertutik egingo dut. Bai? A ber, eseri. Etzan. Eta gutxinaka distantzia sartzen jongo naiz. Eseri. Eseri. Etzan. Beste pasito bat. Eseri. Oso, ondo. Etzan. Bere leku eramango dut berriro. Orain, distantzia berretzatea lortzen dugu. Etzan.
Oso ondo! Beste txakur bataren bila. A ber, bigarren txakurre. Bueno, lehenengo. Predisposizioa sartu laneako, bea konturatu da hila premiak eta jasotzen hasi behar dela, eta guazen martxan jartzea. Oso ondo. Pauso bat atzeraka, edo bi. Oso ondo. Beste bat atzeraka, buelta eman, txakurrari. Eta premio. Eta orain hasiko gea, bigarren ariketarekin. Lehenengo gertutik, keri. Oso ondo. Etzan. Oso ondo. Eskuarena gogoratu, Venga. Pixka bat urrutigotik. A ber, xeri. Oso ondo. Aika. Aika. Xeri. Oso ondo. Etzan. Oso ondo. Eta berbain, datorren bitarten etzaten dugu. Aika, torri, aika. Etzan, etzan. Oso ondo! Venga, beste txakur baten bila. Gau! A ber, artista. Bueno, gogoratuko dezute, hartzai txakurre, honek lanerako predisposizio gehiago dauke, beraz, horrekatik, alare, animatu egiten dut askoz gehiago, ze honek janakin baino nahiago do interaktuatu, bai? Baina, bueno, berdin hasiko gara. A ber, hau. Ondo. Nekin azkarrago jungo naiz. Baina, itzein dut. A ber, gerturatu. Eta premia. Buelta eman. Eta premio. Oso ondo gau! Vale! Oso ondo! Honek bai behar du pixka bat, Azkenen jolasak egiten nahi gea, beraz asko animatzen dut. Nik ere gaina ondo pasatzen dut, berak. Vale, a ber, bigarren ariketa. Hau, oso ondo! Oso ondo! A ber, distantzi batea, zemuz portatzen da. Hau, berriro bere lekua. Venga. Oso ondo! Oso ondo! Beste aukeratxo bat. Vale. Eta bain, deitzen diogun bitarten, aber etzatea lortzen dugu. Hau. Venga, beste saiakera bat. Venga, hau. Oso ondo gau! Sam! A ber, bueno, aizkenengoa, terremotoa, eta zuen etxeko lanak. Hasiko gea, denakin bezala, laneako predisposizioa sartzen. Bai, gauzak errex, panakin, eta ja seitun jarriko gea gaurko ariketekin. Venga, pazientzikin, eta txakurrekin ondo pasatzen. Atzeraka pauso bat. Venga, etzan. Eta aurreraka. Beste pauso bat. Atzeraka. Beste pauso bat. Buelta eman. Eta atzeraka. Oso ondo, Sam! Bueno, venga, bigarren ariketa. Sam, xeri. Etzan. Xeri. Etzan. Vale, lehenengo erakutsi egiten diot zer nahi deten. Vale, ordu, pixka bat atzeaka junda. Xeri. Berriro bere lekua eramango dut, xeri.
Oso ondo! Txuri? Etzan? Berriro bere lekua. Venga, txuri? Etzan? Eseri? Etzan? Oso ondo, Sam! Eta hirugarrengoa. Sam, nik. Hori? Flats! Oso ondo, Sam! Bale! Eta horrekin, ja, agurtu ingo naiz, datorren astean gehiago, espero dut gustatu izana, eta animo, etxeko lanekin.